Gure arloan euskara sustatzeko eta digitalizazioa erakunde eta organismo txikietan sustatzeko ere sortzen diren ekimenak normalean berri onak izaten dira, eta kasu honetan irabazi asmorik gabeko bi erakunde bat egin dute duela gutxi hau aurrera eramateko. Alde batetik .eus fundazioa, nahiko ezagutzen duguna, eta bestetik Izarkom kooperatibak haien aldetik interneteko zerbitzuak batez ere ematen dituztenak, lankidetza hitzarmen bat sinatu dute komunitatean oinarritutako euskarazko digitalizazio indartzeko, baita teknologia propioetan eta euskararen presentzia digitalean oinarritutako proiektuak garatzeko ere. Momentuz akordio hori marko bezala daukate proiektu konkretuak aurrera eramateko, baino guretzat uste dut berri ona dela .euseko erakunde bezalako bat nahiko pisua dokala beste erakundeekin eta beste organismoekin bat egitea, kooperatiba pixkat txikitxoago batekin proiektuak aurrera eramateko. Gure partetik aurrera eramango dugun proiektua sarean zehar da, ezagutzen duzue, ordu honetan teknologiari buruz hitz egiteko, ikusiko dugu zeintzuk diren gai nagusienak, baino teknologia presente izango dugu hurrengo 60 minututan. Eta edukioi buruz hitz egiteko, teknologiari buruz hitz egiteko, alde batetik daukagu hemen Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Inigo. Eta beste aldetik, nizuen aurkezle eta islari maitea, Inigo Sendino. Hemen gaude teknologiari buruz, pizkat sortu diren gauzak jorratzeko, egia da, azken egunetan izarra izan dela teknologia, bideojokoetan izan dela Valve, aurkeztu duela hardware berria, haien artean Steam Machine berri bat, olako, mai gaineko kontsola bat, ordenagailu batean oinarrituta Linuxekin, en fin, bere formatuan jarraituz Steam Deck bat bezala, baino deck gabe eta mai gainean. Gaizka ekarriko beharko dugu programara berriro ere, ez? Komentatzeko. Egon dirakor aurkezpen berdinan Steam Machine hori, baita VR betaurreko berri batzuk ere, baita mando berria, eta segeiago, eta uste dut Steam Deck berri baten edo berri baten konturen bat ere aurkeztu dutela. Orduan, hardware berria dago, pixkat azken astearen izarra izan da, baina egia da hemen errefortzuak behar ditugu gai hau konkretuki jorratzeko. Beraz, hori gaur ez dugu komentatuko. Ez dugu komentatuko Black Fridayaren movida. Ez duzu Black Fridayan erosteko asmoa? Ez. Ere eroseko. Alde batetik, pasaren programan uste komentatu genula, Black Fridaya denda batzutan hasi zela duela ia bete bat. Orduan, agian Black zerbaitetan zerbait erosi dut izaneke. Black Month. Black trimestre, En fin, eta bestetik aukera gehiago edo zer erosteko, ez dakit behar duzun
alde batetik, begira, oraingo goretut, duela urte batzuk liberalizatu zela merkealdien epeak, bere garaian bakarrik egin alziren merkealdiak urtarrian eta otsailean, eta uste du gero zela uztaila eta abuztuan. Eta momentu horretan hori liberalizatu zen, eta ja merkealdiak ez deskontu konkretu, baizik eta merkealdi kampaina bezala egin leike nahi duzu momentuan. Eskertuko nuke garai hori bueltatzea, eske ya da batetik bestera, hori, las rebajas de enero, hortik el día del padre, hortik el de la madre, por supuesto, hortik ekaineko udako deskontuak, hortik, hori, udako beherapenak, Black Friday, gabonetako deskontua, ya que te pones, o sea, mesedes, sin deta, beste gauza komertzarekin, ez. Ja ez duzu desberdintasun aurkitzen presio arrunta eta presioa beherapenarekin, eta ja ez dakizu zenbat ordaindu. Bai, holako zerbait. Bueno, presioa kontrolatzeko aplikazioarek existitzen dira, gaur egun, zu presio bat edo produkto bat ikusi alduzun nola mugitzen da bere presioa eta baita ere jarri zen presiotan zaude interesatu da erosteko, agian pentsa dezagun produktu bat dagoela 35 eurotan eta zu esaten duzu ni ez nun 25 baino euro gehiago ordainduko, jartzen dut hor abiso bat eta hor geratzen da presioaren tracker deitzen dena eta abisatzen dizu produktu horren presioa barkatu, zu jarri duzun presiotik bera juten denean, eta momentu horretan esaten duzu, momentu honetan erosi dezaket. Bai, horregatik, bueno, ja... Ni horrela erosi ditu produktu batzuk. Bai, eta nahiko erabilgarria da, baina hori, ja, merkealdien kontua Black Friday. Txiko, egizuen, dituzuen deskontuak eta utzi da zu bakean, ja. Pizka saturatua utzi dizute. Zer moduz kotxe elektrikoarekin? Bueno, osondo. Arazo... Kotxe elektrikoarako ez da kasu ezer gehiago erosteko. Baliza hori erosi duzu jadanik? Begira, azken minutuko kontua. V-amasei deitzen den... Bueno, guztio dakizute ez da, jarri behar duzuna zure kotxean urrengo urtea hasiko denean ja... nire galdera da kontu honi buruz asko dira, baina alde batetik ni ez dakit trafiko berez kanpaina nahiko egin duen hau promozionatzeko, uste dut den eskuan utzi duela. Ni ikusi dut hori da, kanpaina gehiago den barruan batez ere eta ez iragarkietan, egia esan da nik ez duela iragarki nahiko kontsumitzen gaur egun telebista ez baduzu ikusten, iragarki instituzionalak. Iragarkiak jasotzen dituzu Instagramen, YouTubeen, horrelako plataformetan ere. Hori egia da, baina zein beste. Claro, baina... Ez daukazen ikusirik, orain dago 20 urtetan telebista ikusten zenuetan, eta iragarkin bloke totxo potolo handi bat ikusten zenuenean egunero. Eta ja iragarkiak de memoria bazenekien. Ja, baina ez dute, horrelako haiek hori kontatzea zeriburuz dijoan eta nire ikuspuntutit, bueno, ez ditut ikusi eta ez dut uste haiek zuzenean hau ondo komunikatu dutela. Bestetik, baliza bera es una puta mierda. Hau da, duela, ni orain hau egunero bidai nahiko egiten, eta duela gutxi ikusi nitun bi istripu, eta, bueno, istripu, bi auto hor geldituta errepidean balizarekin esen ezer ikusten. Esen ezer ikusten. Eta, de hecho, baliza bai jartzen duzu eta bar, baina gero, por supuesto, ertzaintza edo polizia etorri behar da, señalizatzera eta gutxienez errail bat mostera lekua ondo babestuta beratzeko. Bai.
Hori alde batetik kontuan hartu behar dugu ez dela bueno, istripuaren lehenengo momentutarako gero sosteiakera deitu behar duzulako eta zure kotxearen argiak warning bezala jartzen baduzu hori ikusten da baliza baino gehiago. Askoz gehiago, pero increíblemente gehiago. Baina eskenean baliza horren gakoa dago posizionamenduan, es decir, baliza hori suposatzen da konektatuta dagoela eta denbora momentu horretan jartzen duela istripuaren posizioa ez daki, Google Mapsen ikusi daiteke, bueno, Google Mapsen jadanik ikusi daiteke atasko edo autopilaketak badaude, baina baita ere nigo goratzen dut, bueno, a ber, autopilaketak markatzen du eta ez du markatzen zergatik. Eta normalean autopilaketak gertatu aldira arrazoi askoengatik, baina kasu batzuk izan daiteke istripu bat dela eta zuk esan duzun bezala, rail bar justo moztu dute eta horregatik gertatu da autopilaketa hori. Hau da, Google Mapsen ematen duen abizua da, istripu bat erreportatu dute eta... eta kasu, osea, hor hiru informazio iturri oleke, alde batetik autopilaketa bera Google Mapsek eta Apple ere detektatzen duelako erabiltzaile dentsitatearen arabera, bestetik erabiltzaileak ere esan aldute hor dagoela istripu bat eta gero dau informazio ofiziala, kasu honetan Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak ematen duena, bai dentsitateari buruz, bai istripuei buruz. Eta da trafiko zuzendaritza orokorra ematen duena baita ere? Euskadin segurtasun sailak, baina baita ere hori koordinatuta dago Espainiako trafiko zuzendaritzaekin. Eta hori, bai Apple, bai Google, bai besteak hartzen dute informazio hori gehitzeko ematen duten informaziora. Orduan, honekin guztiarekin horregatik agertzen da zure mapa aplikazioan istripua. Ze gertatu leike, inork ez duela esan, baina ze gertatu leike balizekin, balizak bidaltzen dute bere posizioa DGT 3.0 ditzen den plataforma batera, eta hortik gaur egun arazoa ez dakigula ze egiten duten horrekin, ze printzipioz emergentziazko zerbitzuak ez dira automatikoki joango horra, ez dakitelako zer gertatzen den, orduan zu deitu behar duzu sosteiak era esan ez zer gertatzen zaizun. Bueno, edo zure kotxe asko jadani daukate botoi bat sakatzeko eta horrek egiten dutela automatikoki. Deia egiten dute, baina eskenean 112. Bueno. Eta bestetik... Da seinale bat da, ez da seinale bakarrik seinale bat, eta esan dezakegu triangeluekin alderatuta ez dela seinale on bat. Ez da seinale on bat puntuan. Hau da, puntu horretan, besteek zuri ikusteko, agian bombilla edo justo ez du argi oso handirik emoten besteekin konparatuta, edo zuek kotxen argiarekin konparatuta. Gainera, bateriak erabiltzen ditu, orduan bateriak ez erabiltzeagatik ere gastatzen dira. Hori nire baita ere esan nahi nuen, pila alkalinekin funtzionatzen dute guztiak. Hau da, ez dauka aukerarik izateko mugikorrek bezala, litio bateria zuk kargatu aldezakezuna, zure kotxeak gehienek jadokate kableerekin kargatzeko mugikorra, orduan kargatu dezakezu momentu batean kable horrekin, zure kotxearekin, bueno, momentu horretan agian ez kotxea apuskatuta badago ez, baina... Zure galdera bada pila birkargagarriak erabili albadira, bai. Baina pila berkargagarriak bi arazo dauzkate, lehenik bere voltaje nominala, hau da, ze voltaje mail ematen duten guztiz kargatuta daudenean, pila alkalinak baino pixka gutxiagoa da, 1,5 voltio izatearen 1,2 dira, eta bestetik pila birkargagarriak baita ere degradatzen dira. Ez badira, erabiltzen direnean gastatzen dira, eta ez direnean erabiltzen baita. Orduan, hori, kargatu beharko dituzu. Pilak daukate kaduzitate epea? Baita. Uste dut dira, 10 urte fabrikatzen direnetik,
edo ja sulfatatzen denean. Bueno, ja. Orduan, pentsa ezagun ez dugula... Azidoa, bueno, ez da azidoa, baina, bueno, likido kimiko hori ja kanpotik dagoena, ja ezin duzu ikusi dugula hori pila konpartimentu bat irekitzerakoan hilabete edo urteak pasata gero. Izorratu dela pila. Orduan... Galdera da, gomendio bezala, nola jarri edo gorde behar dut baliza hori nire kotxean gero mantentzeko eta erabiltzeko. Hau da, lehenik eta behin, pilak ez sartu, pilak aparte izan. Ez. Edo pilak barruan edo pilak kanpoan. Pilak barruan. A ber... Eta ez dira sulfatatuko hori egiten badut? Kontua da, azkenean, istripuren bat daukasunean, pizkat triangolo eta txalekoarekin bezalakoa. Zu behar duzu, eskura izatea gaiu hori, eta pila. Eta martxan jartzea ahalik eta azkarren. Orduan, zure eskularrontzian izan behar duzu presio erabiltzeko, pilekin eta guzti. Baina pila jartzea ez du denbora asko emango. Baina depende nola zauden zu baita. Baina eske gaizki bazaude ja, agian ez zaude zeretxo ere egiteko. Baina gaizki bazaude ez zaude abisatzeko. Ere beharra daukazu baliza jartzen. Baina eske... Claro, depende de nola zauden, ahí hay un espectro, ¿no? Pentsa ezagun, ez bazaude triangelua jartzeko, ez da ere, ez bazaude baliza bat jartzeko, ez da ere triangeloa jartzeko. Gainera, hemendik aurrera, 2026-tik aurrera, Espainian triangeloak ez dira. Baina, bueno, pentsa ezagun sistema zaharrarekin, ¿vale? Sistema zaharrarekin zu ez bazaude fizikoki apropos moduan jartzeko baliza bat, triangulak are gutxiago. Orduan, pentsa ezagun gaudela kondizio berberean, hau da, gaude ondo kakotxon artean, baina bueno. Hor daukazu baliza, hor daukazu pilak, daukazu biak leku berberean, ateratzen duzu pilak jarri eta baliza punt. Ja, baina baliza bera... Zenbat emango dizu eso, minutu terdi. Baina baliza bera ja pilekin badaukazu da hartzea, botoi bat sakatzea eta kotxearen gainean jartzea. Funtzionatzen badu. Momentu horretan pilak esan badute ahur. Orduan ez duzu baliza erabili. Eta nola bermatu dezakegu, alik eta gehien, bermatu euneko enuean izinezkoa da, esan dugu, baina nola bermatu alduzu alik eta gehien pila hoiek prest egongo direla funtzionatzeko? Ez direla karga barik geratuko, ez direla, zuk esan duzula, sulfatatuko. Begira, gogoratzen duzu juguete eta gailu batzutan etortzen direla pilak sartuta, baina etortzen dira horrelako plastikozko tira batekin. Tira bat, bai. Ni pertsonalki egingo nuke pilak jartzea eta plastikozko tira bat jartzea gailua bera desaktibatuta kontakturik gabe geratzeko, hori egin nahi baduzu, erabiltzeko momentuan plastikotik tira eta jartzeko. Se acaso. Eta horrela mantenduko dira gehiago pilak? Bai, claro. Ez daudelako edozein zirkuito hori konektatuta. Orduan, berez, karga gehiago mantendu beharko dute. Eta karga... Sulfatatzearena... Eta entorno fisiko batean egonda, hau da, pentsasazu hotza edo beroa edo horrelako zerbait, ez direla gehiago bestuta egongo kutxa edo plastiko batean sartuta edo horrelako zerbait ez diote gehiago... Kontua da egoera, ambienteko egoera azkenean bai balizan beran sartuta, bai aparte kutxa batean berdintxo izango dela. Hori da kontua, orduan, azkenean izorratuko dira, egia da haien artean kontaktua badaukate, sulfatatzeko aukera pizkat gehiagotxoa dela, baina hala ere, hor daukazu pila kutxa bat, noiz benka bat izorratzen dela espontaneamente, eta bota behar dugu, eta alboan dauzen iruzpalau baita, orduan, bueno, azkenean hori da pilen nik ikusi nituen, beitu, ahora egingo diot publizitatea Amazoni, ziurrenik denda askotan egongo direla, nik ikusi nuen pila alkalina batzuk ranura batekin USB-ren bidez kargatzeko. Bai, hori baita ere nahiko arrisku egia da, lehenik eta bain ez direla bereziki merkeak, eta beste batetik... Baina esan dugun bezala, bermatzeko funtzionatzen duela. Bermatzeko funtzionatzen duela, hor beste zirkuito elektroniko bat daukazu pilaren barruan, orduan arriskua pizkatarea hotzen duzu. Bai.
Bai, orduan... Zuk ezen nuke horrelako pila bat erosiko? Ni balizentzako batez ere, pila normalak. Eta litiozko bateria bat, mugikor balitz bezala ezen hobeto izango? Ez. Azkenean kontua da edozein bateria birkargagarria daukala voltaje pizka gutxiago eta erabili behar duzunean ziurrenik ez dela egongo egunean, orduan baliza denbora oso gutxean gastatzeko aukera gehiago izango duzu. Hore alde batetik, eta bestetik, por cierto, ohar bat jaso dugu datu babeseko Espainiako agentziaren partetik nahiko kontu batzuk argitzeko jendeak ez dakielako nola funtzionatzen duen hau eta pentsatzen dute hau espiatzeko gailu bat izango dela. Uste du komenigarria dela baita ere transmititu duten informazioa ematea, adibidez Zer datu partekatzen dituen balizak? Parte horretatik badakizue, UE-16 baliza hauek abiso automatikoa bat bidaltzen dutela trafiko sistemei aktibatzen denean, baina komunikazio horrek bakarrik ibilgailua non geratu den lekua eta balizaren esango dut identifikatzaile tekniko bat transmititzen du. Hau da, baliza hori ez dago lotuta pertsona edo matrikula batekin. Erosteko momentuan ez delako ez gara erregistratu edo ez dugu baliza hori registratu. Eta ez dago erregistrorik. Balizak interkambiableak dira, zu pertsona bati utzi aldiozu zurea eta viceversa. Bai. Eta beste batetik ere, aktibatzen ez den bitartean, balizak printzipioz ez dut daturik transmititu behar, eta larrialdi egoeran bidaltzen diren datuak ezin ditu esan nor izan den gidaria, zer gertatu den konkretuki, balizak bakarrik bidaltzen du seinale bat piztuta dagoenean eta itzaltzen denean transmititzeari usten diola. Ez dago mugimendu historikorik, ez dago ez dago, de hecho, ez dago ezta erabiltze historikorik. Momentu horretan, bidaltzen ditu datuak, momentu horretan gordetzen dira, eta ez dakigu konkretuki DGT 3.0 plataforma horretan zer egingo duten horiekin, baina printzipioz ez dira historikoak gordetzen, eta gainera ere gailu hauek homologatzeko martxan jarri den arauak ez du usten baliza hauek beste ezaugarri gehigarri izatea, ezin dute ezer gehiago egin. Orduan, argitzeko ondo, ziurrenik pertsona asko jarraituko dute pentsatzen hau dela espiatzeko beste gailu bat. Hemen daukazu espiatzeko gailua, por cierto, hau da, ez bestea. Baina egia da ere, hori bere erabilgarritasuna teknikoki kontu interesgarriena izan leike nola transmititzen diren datuak, eskenean transmititzen dira esango dut mugikorren saretik, baino protokolo berezi batekin telefonikako sarera konektatzen diren gailuetan deitzen da NB-IoT, baina 5Garen garapen konkretu bat da. Txartelak berak, gailuak berak, balizak berak, txartel bat ezin bat daukate barruan ezin dena aldatu, eta gaur egun saltzen diren gehienak 2028 arte baliozkoak izango dira, momentu horretan, txaborrera. En fin, hori baita ere pizkat zentzugabekoa, hau da, segurtasunerako bai, baino ingurumerarako cuestionable. Cuestionable un poco. Ondorioz, jende gehiena pentsatzen duena da merkeena erosi, hori izan multa batez jasotzeko, izun batez jasotzeko, eta noski alduzun bezain pronto kendu eta ez erabili. Ni merkeena ez nuke erosiko, egia esan da, AliExpress eta horrelakoetan agertzen diren oso merkeak ez nituzke
erosiko... Bueno, homologatuta dagoen, bermatuta dagoen merkeena. Baina homologatuta dagoen edo ez, zenbat kasutan ikusten duzu zerbait AliExpressen erosterakoan, ekartzen duela papertxo bat homologation ez daki zer, eta hori faltsua da. Nire aukera pertsonala, ez dakit noiz egingo dudan, agian Black Fridayan, izango da telefonikari erostea. Zuzenean, azkenean, hori, operagailuak berak saltzen badizu, suposatzen da, bere sarearekin erabiltzen den gailu bat izango dela, baina egia esan da, lehenengo nahiko garesti daude, baliza bat ikustea eroskin edo beste supermerkatu batean, 50 eurotik, 50 eurotik, en fin. Eta ez dira saltzen ari. Kontsumitzaileen elkartea uste du jarri zutela presio doanko presio edo dela justo zein presio gehiagizkoa eskatu behar. Ja, bueno, baina hori da baita ere haien iritzia. Bueno, vale, bai. Baina gutxien ja esan dute. Erreferentzia izan leike oku berak esan duela, hori, 20 euro baino gehiago ez gastatzea, hori da. Beste partetik betikoarekin, hau da, nanarekin gertatzen den bezala. Resulta que derrigorrezkoa da gailu hau eramatea, eta ordaindu behar dut gainera merkatu presioan. Agian, llámame komunista, jarri beharko genioke gehiengo bat. Hori, 20 euro. Eta guztiok 20 euro, baino gutxiagotan saltzea. Guztiok salduko dutela 20 euro. Maskariaekin gertatu zezela. Presio publiko edo presio subventzionao. Fondo Europarrak gauza askotan hor jartzen dira. Agian Europa ikusi zuen baliza hori eta esan zuen esto no lo financio ni de coña. Orduan, gainera hori, Europan zehar erabiltzeko, argia bai funtzionatzen du, baino transmisioa ez du egingo. Eta Europatik datosten jendeak ez daukate erabiltzeko beharrik. Orduan, baina pizka bat uarte bezala geratzen da Europako errepidetan. Bai, eta gainera hori, momentu honetan, erosin ibilgailu, nire Dacia Sandero ere uste dut, 2011koa zena, gehiagi frenatzen bazenun, kainukariak aktibatzen zituen. Orduan, eta zure Peugeot uste dut baita ere. Orduan, segurtasun sistemak denborarekin asko gehitu dira gure ibilgailuetan. 2008 eta aurrekotik ere ibilgailuak berak arazoren bat daukan, keinukariak pizten baditu, uste duzu V16 hori ikusiko dela keinukariak baino gehiago? Ziurrenik ez, horregatik esaten du, jendea espero duena da, erosi beharko dutelako, baina erosi alduten merkeen eta hor sartu eta hor gorde eta espero inoiz ez erabiltzea, noski? Hori. Eta gero baita ere dago, zenbat izun jartzen diren, klaro. Zenbat jende erosi du baliza, zenbat jende ez duen erosi baliza, ez dituzu 5 milioi gidari kontrolatuko edo izuna jarri, ikusiko. 5 milioi gidari, beste hauza da, kontrola, hori. 5.000 bai eta 5.000 izunda, beste 4 milioi bederatxireun da, etcétera, erosiko dute. Pues meter miedo. Hori da. En fin, administrazioak baitare horrela funtzionatzea a base de meter miedo a la ciudadanía, manda huevos. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. En fin, gauza asko daukagu kontatzeko eta Europar Batasunaren berrian konkretuki bi kontu nahiko deigarri batetik Europako batzordeak datu babesarako erreglamendu orokorra erreformatzeko proposamen bat prestatzen ari duela, proposamen bat da, vale? Datuak babesteko arauak malgutzeko, jo me quedo de piedra, adimen artifizialaren garapena errasteko eta Europaren lehiakortasuna hobetzeko.
nahiko arraro guztia. Bueno, a ber, ez da inarraroa pentsatzen baduzu beste munduaren leku batzuekin alderatuz, Amerikako estatu batuak, eta noski Txina. Hemen hobeto gaude, mesedez ez da aldatu zer. Bai, baina lehiakortasunari begiratzen badiogu, ez hainbeste. Hau da... Llámame comunista, que me la suda lehiakortasuna, berdin zait. Osa, bueno. A ber, funtsezkoena kasunetan da, nire datuak ez erabiltzea adimen artifizialak entrenatzeko. Dejarme en paz. Ez dut lehiakortasuna. Me la pela lehiakortasuna. Bueno, te la pela lehiakortasuna enplegoa galtzen duzun arte. Hor ja, ordaintzen badizute zure enpleguan edo kaleratzen badizute minutu batzu pasata kontatuko dugun bezala, agian ja esain beste telapela. Ja, a ber, hau beti bezala, baita ere, hartu behar dugu konpintzaz, zirriborro bat delako, marra klasikoak ere ez direla zeharkatuko, hau da, datu kategoria sentikorrak babestuta geratuko direla, erlijiozinesmenak, etnia, osasuna, eta bar, eta kontatu behar dugu ere, hau, eztabaidan dagoela, duela ja egun batzuk, Europako Parlamentuko komisio batean, orduan, eztabaida horretatik, gertatzen bezala txak kontrol 2.0 horrekin, eztabaida juleike baieskora, edo eseskora, edo parte bat bakarrik hartzea, esan behar dugulako ere, eztabaida honetan, cookie legearen aldaketa ere eztabaidatu nahi dute, cookien kudeaketa simplifikatzeko mesedes eta favores. Eskerean, izan da, puta mierda cookien zera. Orduan, kontu horietan daude, baina bai egia da, berez berria dela que alguien levante la liebre, batek esatea, oye, hau liberalizatu beharko dela, ez dakigu momentuz boskaketak egiten diren arte, zein da batuen, edo planteatzen diren arte, zeintzuk diren batuen eta besteen posizioa, hau ez dela Europako Parlamentuan bihar boskatuko den kontu bat da, komisio batean egiten ari den eztabaida eta ikerketa lana. Jarraituko dugu eta beste berriak agertzen badira kontatuko eta birpasatuko ditugu programa honetan, eta ikusiko dugu zein nolako malgutasuna eta nola aurkitzen dute Europako Parlamentuan oreka, aurkitu behar dutuela oreka, gure eskubiden gain, eta... Gaur egungo oreka oso ondo dago, ez da oreka berdefinitu behar, orekatuta dago. Pertsona batzuk pentsatzen dute ezetz, eta horregatik. Berdin zaizu. Beti, lehiakortasuna. Ezetz, ezin dugula gauza batzuentzarako datu pertsonak erabili, de verdad. Bueno, hori dire... Bai, hau da, zuen eskubideak ez daukate presiorik, baina zuen lana bai, orduan zure lana ja galtzen duzunean, agian zure eskubideak esaten duzu. Borja, ez da errealitate bat hau lotura zuzena izango duen okupazioarekin, lanarekin, eserrekin. Ez dauka lotura adimen artifizialarena agian, bai. Adimen artifizialarena, baina eske adimen artifizialarena datu pertsonalekin erabili behar dena ez da hainbeste. Balde batetik, hau da, hartzen baduzu enpresa batean adimen artifiziala erabilene baduzu prozesuak hobetzeko normalean, hoietan ez dira datu industrialak, bai, asko, baina datu pertsonalak, azkenean pertsonen datuak zertarako erabiltzen dira enpresetan, esan nahi dizut, enpresetan, arlo batzuk konkretuetan, bai, osasunaren arloan noski adibidez, edo administrazioan askotan baita, baina beste arlo batzuetan ez, enpresarien bezeroak ez direlako pertsonak, edo prozesuak hobetzeko ez duzulako jakin behar nor den zure publiko homogeneo bat delako, datu horrela, hori, konkretuak eta pertsonei lotuta, anonimizatuak, bueno, igual te lo compro, baina hau ez da titularrak daukana, titularrak dauka, hori, datu pertsonalak zu, Borja Arbosa,
pun, adimen artifizial batera pasatzera. Ba hori Bueno. da nire kontua eta nire esetza argia gainera. A ber, ni ez naiz oso aditua, baina egia da, edo ikusten baduzu pizka nola dagoen panorama gaur egun, Europak, bueno, mundua orokorrean dagoela lehiakortasun puntu garrantzi batean industriarekin eta industria berri hauekin, teknologia munduan, adimen artifiziala, softwarea eta hori guzti, eta Europak lehiakortasuna mantentzen duela alde batekin, Amerikako Estatu Batuetan, eta bestearekin, dela Txina. Txinarekin, bai. Orduan, eta hor, bataia horretan, sektore batzutan ez dago irabazten. Ja, baina agian Horregatik baita ere, Amerikako Estatu Batuetan ikusten den bezala agertzen dira arantzelak eta horrelako presio potenteak Txinatik teknologia ez importatzeko hainbeste. Eta hainbeste, bueno... Ez da horregatik, Spoiler, ez da horregatik. Da, en fin, txalau bat dutelako gobernuan. Baina ez da... Bai, baina, txalau jartzen duzu Trumpen kasuan, baina Europa Batasunak baita ere ikusten ditu importazioak, kotxeen importazioan, batez ere Txinako kotxeen importazioak, batez ere, zergatik, Alemania industria potente bat daukala kotxeekin, daukalako, eta esaten du, pues, os aranceles, eta uste dut aste honetan, baita ere eztabaida hasi direla, Temu AliExpresseko importazio txikietan baita ere arantzela jartzeko. Bai, baina... Eta hori ez da Trump. Bai. Hori da von der Leyen. Bai. Horretan baietza esango dizut, baina egia da ere kontesturik gabe mugasergei buruz hitz egiten badugu guztiok burua daukagu hor Trumpen. Egia da ere protekzionismoa berez ez dela txarra, horrela ekonomikoki ez da txarra izan behar. Hau da, azkenean protekzionismoa da zure ekonomia babesteko modu bat. Momentu honetan nola dagoen ekonomia globalizatu da zentzu izatea edo ez, hori beste eztabaida bat izan. Momentu honetan protekzionismo da esaten den bezala trending topic. Bai, baina asko eztabaidatzen ari da ekonomia handietan. Kasu batzutan arrazoiarekin, hau da ikusita ze arrisku eta bar, beste kasu batzutan arloko. Orduan, arloko egiten denean. Bai, egian da fiebre hori protekzionismoarekin, agian heldu da baita ere datuen babeserako arauetara, eta bestelako arauetara agian ondorio bat da. Eta hor esan dugun bezala orekara bueltatu beharko gara. Ni hau pizkat askar labur biltzeko, lehenengo begiratuko nuke eskuide industrialetara eta esango dut zera obrek daukaten propietate intelektualera. Jabetza industriala eta intelektualera begiratuko nuke datu pertsonaletara, baino hor dagoelako alde batetik ChatGPTren polemikaia guztia hortik janderako, hau da nondik hartzen duten horrelako sistemek bere datuak erantzunak emateko, dirudienez, erantzun horrela oso naturalak ematen dutela, oso adituak direlako, baino ez da egia, non baitetik hartu dute informazio hori, eta hori erregulatzea nahiko alde batera edo bestera, me da igual, erregulatzea, araudi bat jartzea gomendagarria izango leike, eta besterik, hori, enpresa arloan, datu industrialak nola erabili behar diren, batez ere beste bati ematen dio zurean las claves secretas de tu empresa, beste horrek nola tratatzen duen jakiteko eta zuere enpresa bezala bermatzeko hori beste bati ez diola pasatuko. Niretzat horiek dira gaur egungo hori adimen artifizialeko erronkak, datu pertsonalak. Ni ikusten dut ikerketa eta garapen arloan. Hau da, ikerketa eta garapen arloan. Ikerketa eta garapen arloan. Agian araudiak oztopo bat izan daiteke horrelako garapenak edo ikerketak egiteakoan. Baina ados gaude orduan, datu pertsonalak horrein aparte geratzen dira. Gaur egun bai. Baina esan nahi dizut, ikerketa eta garapen arloan gauza askotan ere ez dituzu datu pertsonalak erabili behar.
Orduan, hor dago nire... Igual hemos empezado a mirar por donde no había que mirar. Baina, bueno. Europari buruz hitz egiten ere, Brusela, beste gauza batu beriatzen ditu eta konkretuki Google ikertzen ari da komunikabideen bilaketak emaitzak manipulatzearegatik. Brusela konkretuki jakin nahi du ea Googleek merkatu digitalaren legearen betebeharrak betetzen dituen, konkretuki editoren gunetarako sarbide bidezkoa eta diskriminaziorik gabea ematen ari duen edo ez. Azkenean da hau bilaketen emaitzak nola ordenatzen diren eta zergatik editore batzuk, komunikabide batzuk gorago dauden eta beste batzuk berago eta zer gertatzen ari den hor aldaketaren bat sartzen ari badute batzuk ordaintzen dutelako eta beste batzuk ez, edo interesak daudelako batzuen aldetik edo bestetik. Orduan hor ikerketa ireki dute eta beti bezala uste dut beste kasu batean ere komentatu genuen. Google'i eskatzen ari diotela azken boladan oso gauza zail bat dela bere algoritmoa azaltzea. Gardentasuna? Gardentasuna. Ez dute lortuko oso zaila da azkenean Googleek esatea begira koktel honetan sartu ditugu variable guzti hauek eta hoien artean bat dago dela enpresa hau jarri duela iragarkiak gure bilatzailean. Bere formula magika saltzen badute ja ez dela magika. Claro, eta hor dago. kopiatu dezakete edo bakoitza jakin zer egin behar duen lehenengo postuan. Guztion atera nahi dugu Google lehenengo postuan. Claro, hor dago kontua. Koktelerari buruz hitz egiten, por cierto, horrelazko biru kontu sortu dira Cloudflare eta La Ligaren arteko gatazkan. Gatazka bera, bueno, hor dagoela. The Never Ending Story, behar dugu hemen beste sintonia bat. Oh bai. Ez proposamen bat da, baina agian urrengo programarako. Urrengo programarako, ez. Momentu honetan... Jarriko duzu sintonia askar bat, esaten duela The Never Ending Story... Norbaitek ez badaki, The Never Ending Story, liburu bat, pelikula bat, eta baita ere abesti bat da, eta, bueno, famatu egin zen abestia pelikula egiterakotan, Limalek interpretatutako abestia betiko ez duena kargatzen bukatu gabeko buka ezina den historioa jarriko dut jarriko duzu jarriko dut hemen dagat ez bada buskatzen ez du kargatzen baina bueno, begira, orain a ver orain bai? Es que abestia suave azten da, orduan erabiliko dugu sintonia hau hemendik aurrera gai honetan, ziur. Bueno. Kontua, The Never Ending Story bizpairu kontu izaten ari ditu. Batetik, zera, blokeak jarraitzen dituztera, hau da, lehenengo eta bigarren saian partidoak daudenean blokeak egiten ari dira IP batzuetan edo guztietan, depende. Pertsona askok dauzkate arazoak interneteko web orrialde batzutan sartzeko. Eta hori ez da aldatu. Ze aldatu da azken hilabetetan? Alde batetik mail nazionalean urriaren amaieran Kongresuko Ekonomia Merkataritza eta Eraldaketa Digitaleko batzordera eraman zuen Benegak zango dut, legez besteko proposamen bat, una proposición no de ley, eta batzordeak atzera bota zuen proposamen hau ez da eztabaidatu, PP eta Vox kontra bozkatu zutelako eta PSOEk abstenitu egin zen, pixkat esanez, hau dela epaitegien kontua guri ez begira. Bestetik politikaren arloan ere Cloudflare junda hacer la campaña, hau da pixkat jakinda nola funtzionatzen duten gauzak haien herrialdean, estatu batuetan, joan dira
Bai, Trump administraziora. Trump administraziora, esan ez, bueno, esan behar dizuet, hauek egiten ari dituzten blokeak, gure estatu batuen kontra jaten direla, oztopo komertziala direlako. Claro, hartu duzu Trumpek, printzipioz interesatzen zaion kontua, ez? Bai. Ba hori, protekzionismoa, komertzioa, eta guzti hori. Eta bestetik ere, ja, kontu teknikoetan, Cloudflare-ek, bueno, edatu du, zera, aplikazio bat. Erraminta bat, aplikazio bat, blokeoak salatzeko eta blokeoak registratzeko deitzen dena ONI, Open Observatory of Network Interference, aplikazio honen helburua azkenean da erregistratzea ze herrialdetan egiten ari diren blokeoak sarearen neutraltasunaren kontra doazenak, orduan, ba hori, elbidea jarriz, hori erregistratzen da jakiteko, ba bueno, frogak bildu, bai, azkenean. Frogak biltzea, bai Espainian, bai beste herrialdetan, baina baina da Cloudflare momentu honetan fokoa jarri duela Espainian eta edatu duten informazioan Espainia dagoela protagonista. Bueno, ikusiko dugu zenbat, Tebas esaten zuen bezala, bos edo 6 frik izango dira bakarrik, edo froga asko hor bilduko dira... Ziurrenik bost edo 6 friki dira, bai, gutxi ez da gehiago. Osa, eldiario.es azken asteetan egin du sekulako erreportai bat gauza buruz hitz egiten eredu konkretuekin eta adituen iritziekin eta bar, baina lau edo bost frikien kontua da, ez da gehiago. Berri azkarrak, sarean zehar. Eta geratzen seguna, formatu laburrean kontatu behar dugu, adibidez, WhatsAppek beste aplikazio batzuetarako erabiltzailei mezuak bidaltzeko aukera aktibatzen duela barri egingo duzu, Bai, helburua Europan WhatsAppek elkarrera egingarritasuna 3. mesularitzako aplikazio egin gaitzen, hasi astea, merkatu digitalaren legea betetzeko hori delako funtsezko urratsa. Aplikazioak izan dira Birdie Chat eta Haiket, baina zeintzuk dira aplikazio izango dira konektatzen lehenak integrazio teknika osatu duten bi aplikazio sortu berriak. Funtzioa aukerakoa izango da, doikuntzatik aktibatu beharko da, metak bermatzen du mezuak muturretik muturrerako zifraketarekin babestuta jarraituko dutela, eta testuak, irudiak, audioak, bideoak, fitxategiak bidali ahal izango direla, baina plataformen arteko taldeak aurrerago iritziko dira. Lehenengo urratsa, Iñigo. Bai, lehenengo urratsa, baina titulo bat izan alzez, bai, azten dugu, hori duela 2 hilabete agertu diren 2 mierdo aplikazioekin. Google Mapsek informazio guri adituak garela eta kotxe elektrikoa daukagula, guri informazio gehiago mango digu Google Mapsek, spoiler ez. Hemendik aurrera edozein erabiltzaileek kontsultatu ahal izango du Google Mapsetik Supercharge, Tesla Supercharge denbora errealeko erabilgarritasuna, konpainiaren karga azkarreko sare hau. Horrek esan nahi du estazio batera iritzi aurretik jakin alduzula Iñigo zenbat postu dauden libre zein den kokapen bakoitzak eskaintzen duen gehienezko potentzia eta ea, benetan, desbideratzea komeni den hor ibilgailua kargatzeko. Spoiler bat egingo dizuet, alde batetik Apple Maps ja badoka informazio hau. Baina denbora errealean? Denbora errealdean operagailu guztientzat eta bestetik Electromap existitzen da, informazio hau eta askoz gehiago biltzen duena eta kasu batzutan ere karga ordaintzeko puntu horretan erabilgarria dena, pixka garestiago, baino egia da, 11 aplikazio ez badituzu jeitzi nahi, Electromaps jeitzi, pixka gehiago ordainduko duzu, orduan bakarrik Teslaren zera Superchargerren informazioa jartzea azteko, esan dugun bezala lehenengo urratsa, Iñigo. Lehenengo urratsa, baina zergatik dira berriak lehenengo urratsak jarri gauzak egitera eta gero kontatu, koño.
Eta WhatsAppekin jarraitzeko spoiler, hau ez da izenburuak esaten duena, WhatsAppek zerbitzua erabiltzaile izen batekin erabiltzeko aukera eman nahi du. Zure telefonoa ez besteak zuri ikusteko ez telefonoarekin, baizik eta izen batekin. Spoiler, ez da horretarako, kontatu berria. Funtzio hori datozen hilabetetan eskuragarri gotea espero da, eta 2026 urtearen hasieran mundu osora iristea. Halere, lehentasuna emango zaie Metako kontu zentroan WhatsAppeko kontua konektatzen duten pertsonei. Hori egiten duzunean, konektatu hori Facebooken edo Instagramen duzun erabiltzaile izena automatikoki gordeko zaizu eta ezingo du beste inork erabili. Ez baduzu izen hori erabili nahi, baita ere emango dizut aukera formulario baten bidez beste erabiltzaile izen bat aukeratzeko, baina ez du lehentasunik izango. Amigo, ordun, hau modu bat da, zure WhatsAppeko kontua eta Instagram edo Facebookekoa edo biak lotzeko, Bai. De forma voluntaria, Europar Batasunak limitatu duen aukera automatikoki egitea, kasualitatez, modu honen bitartez, kasualitatez, lehentasuna ematen dizu, kasualitatez, akontu bi hoiek lortzen. Agian legea pizkat saltatu nahi dugu, echa la ley, echa la trampa, ez dakit, se me ocurre, no lo sé, izan leike. Bueno. Titulol. Eta azken berri hauek ez badira nahiko izan titulol bezalako formatu bat egiteko beste berri divertigarri bat daukagu, ni ez dudana ezagutzen, spoiler agian bai, berri nahiko irakurtzen ditut, baina aukera bat dagor, filon bat dagor. A ber, Borja, komentatu. Sorpresa daukazu niretzat gaur. Gomendio bat daukat, Inigo. Agarrate, gomendio bat. Gomendio bat zure mugikorra seguruago izateko lapurretan. Hau da, zure mugikorra ez beste pertsonak batek ez lapurtzeko. Nire mugikorra hartu tenso. Bai. iPhone bat ez izan. Komo? Hau da, gure berria juten da erresuma batuko hiriburura Londresera, bai. Europako telefono mugikorren lapurreten 2/5 erdigunea dela, gainera, eta gertakari berezi batzuen lekuko izan dela. Androideko erabiltzaile batzuek jakinarazi dute lapurtutako telefonoak ia berehala itzuli dituztela lapurrek. Kaltetatuko batek deitzen dela... Claro, badaukazu un mierdo móvil de puta madre, lapurrak ez daukat interesik, claro. El mierdo móvil. Kaltetutako batek, Sam izenekoak, esan zuen lapur batek, ez dut Samsung bat nahi, esan ziola. Gailua, itzuli eta ies egin aurretik. Hori da, bai dela, irizpidea, kriterioa daukan lapur bat. Lehentasun horren arrazoia ez da gaioa jakeatzeko erraztasuna. Apple eta Googleek nabarmen hobetu baitituzte aurkako babesak. Markatuko balioa. Bir salmentaren balioa da. Claro, a ver. Hau da, mugikor bat nahi baduzue lapurrezina dela, Android bat erosi. Android merkeena. Bueno, Samsung batzuk ez dira oso merkeak, Galaxy Flip eta hori guztia dirun mordoa balio du. Baina dirudienez oso askar balioa galdu dute kotxe bat bezala, adibidez. 150 balioa galtzen dute 2 urtetan behin. Ai, begira, nire kotxa bezala 5 urtetan guztiak, baino gutxiagoan erosi nuela. Guztiak galtzen dute balioa, asko. Baina iPhoneetan, por lo que sea, hori ez da gertatzen. Informazio norke mandu. Batzuk, nik ikusti dut iturri nagusia suposatzen dut izango dela Londreseko poliziaren estatistiken arabera. London Centric, zeta hori. Bueno, dena den, kontua azkenean da, topatu dutela pues un poco la pólvora mojada. Hau da, guztiok dakigu Appleko produktuan normalean balio gehiago mantentzen dutela bigarren eskuko merkatuan, baina hori ez da sorpresa bat, egia da hori lotzea lapurretekin, gracioso geratzen da, baina, en fin, kasetaria ez du lan gehiagi egin kontu hau komentatzeko.
Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Honaino heldu da programa honetan teknologia tartea, eta gure tartea, Sarean Zeharren tartea, bi astean behin egiten duguna, teknologiari buruz pizkat hitz egiteko, eta barreba baino gehiago botatzeko ere, eztabaida mamitsu hauekin, hainbat kontuekin. Borja Arbosa, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Karri duzu gidoian ez geneukan gai nahiko mamitsu bat izan dela V16 balizen kontua, baino oso ondo eginda, ze azkenean eztabaida hau kaleetan dagoela dirudi. Jorratu behar zen gai bat. Baita ere kontatu behar dugu. Urrengo programa arte. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi, urrengo programa arte. Eskerrik asko baita ere, irratietan dauden teknikari eta produkzio taldei gure programaren emisioa egiteagatik eta Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egoteagatik. Urrengo programa, beti bezala, 2 aste barru, ez dakit Gabonak baino lehengo azken programa izango dela, tiene pinta baiet, ez dut egutegia begiratu, egia esan da, orduan, kontatuko dizuegu urrengo programan, dena den Gabonak ja hortxe daude, eta urtero bezala, hor eten alditxo bat egingo dugu, baina urrengo programa, 2 aste barru izango da hala ere. Eskerrik asko eta urrengora arte, agur!